Arratsalde on danoi eta ongitorri eskola kirolari buruz Guraso elkarte eskola kirol kontseiluak antolatu duen bilera honetara. Gaur eguneko egoera ikusitza, eta nik gustoko zakun pixkat jende aurrien izatea batzarra, baina egoera honetan behar izan dugu era telematikoan. Kamarien aurrian ni honarren, nire inguruan doz, beste jende asko, danon artean gero galdera galditzunak erantzun. Alde batetik dakau udaleko parteidea, Aitor, dakau eskola kiroleko koordinatzailea Eba, dakau bai Samilako eta bai Goizeko Izarrako bi zuzendaixak, eskerrik asko etortzearen, dakau Goizeko Izarrako Guraso elkarteko Zaturran Guraso elkarteko parteideak, eta kirol aholkularitzako parteideak ere bai. Orduan, gure idea da pixkat, nola hondan aldaketa asko eta situazio berrizetan bizigean, pixkat esplikatzea ze gertatu zen, ze arazokin ikusi daun eskola kiroleko tartiak, eta pixkat jutia esplikatzen ze erabaki hartu daun eta erabaki zen arrazoia. Orduan, pixkat jungo nahi esplikatzen. Orain arteko kirol eskolan egoeran izan batzen ginen Mutriko hiru ikastetxeak, bai Samila, bai Goizeko Izarra, bai institutua, eskola kirol taldeak izatezien nahaztuak eta talde handixak. Eta batez ere, etxen ginen leku itxixetan, gehienak batzen zian kirolde gizan. Inari pini presentazioa ja, ez? Orduan, zepu gertatu zaku? Etorri zaku nian egoera berri hau, dakau irizpide ezberdinak. Normalien kirol eskola, azken da preparatzen, urte irailean. Baina aurten, prestatzen horretik, bai Guraso elkarteak eta bai ikastetxe guztiak, ezberdaren dituzue prestakuntza asko, denboran ziar, hezkuntzako irizpide batzuk betetzeko. Hezkuntzako irizpide horrek, danok entzun dugu duzuen bilabider, burbuiak mantenitzea, talde itxisak izatea, ahalik eta gehien espazio irekitzen ibiltzea, pertsonen arteko distantziak betetzea, musukoak o maskariak erabiltzea. Orduan, zer gertatu zaku? Egon gehala mai batzutan erabakitzen hezkuntzarako ikastetxetarako irizpide batzuk erabiltzea, eta etzakon ondo iruditzen geuk organizatu behar den eskola kiroleko irizpide horrek saltotzea. Orduan, horren aurrian ikusi ginen eta jarri ginen udaletxeekin kontaktuan eta egin ginen gure galderak diputazioetara pasatu. Guk erabaki bat hartu ginen, irizpide hauek ezin ginen bete, eskola kirola horrez eragun ginen. Orduan, pasatu mesedez, ze neurri, Gipuzkoako Foru Aldundiak bere prebentzio eta higiene neurriak bialdu zizkigun oso klaru. Hori izan guk bihar ginuna jakitzeko gauzak alginuen eraman, oez. Hortako bazan, adibidez, ikastetxietako umiak ez nahaztutzia. Horrek ze sortzen digu? Taldiak txikixu izatea. Adibidez, lehen edade bakoitzian baldin bazauan talde bat, boan gitxienez bi talde izango zian. Eta gero, edade batzutetan zela talde handiago zen, talde horrek ere bitxan beharko ginen. Orduan, lan egitzeko beste irizpide bazan, talde txikixekin lan etxia. Talbaldean enean burbuja mantendu. Eta talde horrek gaina izatea egonkorrak eta 8 bat 10 lagunekoa. Horrek emantzigun, bi irizpide horrekin lan egitzeko puntu bat eta azterketa garai bat etxeko momentu bat. Beste puntu gauza bat da, ahalik eta enean aire zabalien etxia. Udango zenean, erraza alde izan, eguraldi ona baldin badakau, eguna luzia dianean, baina neguan, badakau, Goizo etxen da, hotza, eurisa, orduan, aztertu behar ginen ere, eta udalan eskutik, inguruan dauzkan infrastrukturetan erabilera ze altzan izan, ono hartan ginen jau. Porque kasu txarrenak behiratu behar dugu. Gauza honetan erraza aldeu adaptatu, baina momentu
o situazio egualditxarreko momentuetan, ba ez hain erraz. Orduan, hori izan zen beste puntu bat aztertu behar ginuna. Beste irizpide bazan, kontaktu fisiko gabeko kirolak etxia. Aurreko urtitan, bai eskola kirolian indan lan bat, plan bat, ze kirolen bihazian, eta horren artean zozenen bat kirol kontaktu duen kirolak. Orduan, hori ere aztertu behar izan dugu. Bestia, danoi gitxi gustatzakuna, da maskarian erabilera. Hori ere, eta gero, gainera ez maskarian, eta gero, aparte, materialana. Materiala alik eta gutxien partekatuta. Gero beste puntu bat ere guk ere importantzia handiz eman dizuna da garbiketana. Garbiketa programa bat klaru edukitzea. Orduan, hau dena ikusita gero, enbiar izan dugu, azterketa bat gaigean eskola kirola aurre eramateko. Eskola kirolean, zozen, hainbat aktivitate. Jende gehien mogitze zoana zan multikirola, zauan beste psikomotizidadea, teknika, eta orduan denak aztertu behar izan ditu. Pasatu mesedez. Orduan, adibidez, multikirolian aztertu behar izan deu eta pasatu behar izan ditu, barkatu, pantaien ikuste zuen ordutegiak dea proposamen bat, ez dea momentuz egunekoak. Enbiar izan ditu, adibidez, talde guztiak zati hiru. Horrek sartu digu, azkenian, asko ze talde geixo otia, begirale geixon beharra edukitzia, infrastrukturak ere aztertzia kapazgean hortako, orduan jungea horri danai bueltak ematen. Lortu deu, itxurez dakau, joan urteko pertsonan kopuru erabilitza, aurtengo kopuruak ez dakigunez ondio ezin izan dugu aztertu, baina lortu dugu joan urteko jende kopuru erabilitza, proposamen bat zuen aurrea ekartzeko aukeri edukitzia. Aldaketa txiki batzuk ongo di adibidez. Orduak adibidez estiagazetan izan joan urteko berdinak, horrek ekarri aldigun arazoekin. Pasatuko gea kasu gehienetan, kasudanetan, bi egun izatetik egun bat izatea, hori multikirolian. Psikomotizidadian, bare antzeko goza, pasatuko dira ordute gisa aleginduko ginen antzeko izatea, baina kasu honetan, joan urteko egin sortuko ginen 6 talde. 6 talde egunian bat ezin, orduan, egun baten bik errepikatuko zuen, hortartian, garbiketa programa bat egon behar da. Orduan, enkajia badaka, baina danon artetik uste pixkat sakrifizio handi bat enbiarko dula, gauzak aurrea eramateko. Jun pasatzen, izen emateko errate. Orduan, hau dana ikusitza gero, guk oain nahi dugu urrengo pasuak eman. Orduan, oain ja eman bihar duena da zuen laguntza. Nahi dugu izen emate prozesu bat hasi, baina izango da, ez da behin betiko izen emate bat, izango da behin behineko izen emate bat. Kuotak, izango dira joan urteko berdinak. Borre azkenian, ikusi dugu, kuota berdina mantenitzuta aldixaula jarraipen bat eman eskola kirolai. Bestela, kuotak aldatzen baitu, ez digurtatzen da, gauza defizitazioa izango da. Ez da hau, gure asmo ez da diru irabaztia, baina dirua galtzia gitxio. Orduan, kuotak mantenitzu megizu. Badakigu sakrifizioa handi dela, porque gaina pasatuko bi klase izatetik bat izatea, baina talde txikixauak izateak guan da, behin behar den sakrifizioa ere oso handiz izan da. Alata guztiz ere, aioko ezazue pasatuko deu ikastetxen bitartez beste izen emate horri bat, o zintzilikatuko du ere udaletxeko web horri izan, segurenez, nun horti deskargatu dezakezue eta betiko prozesuain. Lehenengo prozesuan ez da ordaindu behar. Ordaintzeko garaixa abizatuko zazue, on momentuz ez da. Beste puntu garantzitsu bat da, eta askotan bere diskusio ekartzen da, eta ez da kontseilu honen erabaki bat, da diputaziotik datorren erabaki bat. Eskola kirolean izen eman da egon behar da, beste kirol eskolatan, edozein beste kirol eskolatan, bai futbola, zesta, rugby, parte hartzeko. Gerta daiteke, gu ez izateak gai, adibidez, agian edade tarte bati,
zerbitzu bat emateko kapaz ez izatea. Orduan, kasu hortan, aztertuko goinun nola hain bestiak parte hartzeko beste kirol eskolaietan. Baina, kapaz baldin bagea zerbitzu hori emateko, obligazioa do apuntatzeko. Momentuz, dakaun asmoa azteko izango zen urriak 19, osea, hemendik 2 aste barru. Gauza danak ondo juten bazaku. Orduan, orain dakaun asmoa da behin izen emateetanak hartutakoan, dakaun azterketakin buelta bat eman, eta behin azterketa hori ikusitzakoan, ja azteko. Behin zuen hartu da dakaunean, bai kontaktu bitartez, ez dakit, o e-mailez, o whatsappez, o nola, jarriko gina zuen kontaktuan, bai izateko noiz hasi, zintzan bako ditzen ordutegia, zein izango dan. Eta nire partetik, ez da beste. Guain, pasatzen dio ditza Aitor Itzari, udalaren partetik. Bueno, kaixo, atzalde hon da noi. Lehengo da behin, eskerrik asko hor koneteuta sosten guztioi. Egoera berezi honetan, ekintza bereziak hartu behar deu gauza komunikatzeko. Udaletikan baina dugu esan, azkenian zelai hogean egoera honta, martxuan hasi ginen COVID-arekin, hasiera baten informatu zakun 15 eguneko gauza bat esango gorala, prest egoteko martxan hasteko, baina danodak izuenez, hau luzatzen dihua. Hau dela eta informazio bat jaso ginen, esanez, eskola kirola parau etxezala, 2019-2020 garren ikasturteko eskola kirola parauen bihar zala COVID-a dela eta hor gelitzu zan dana. Udia jatu zan, urtero ezela, bai hasi ginean, bai hasi zan, guraso elkartia uda kanpainiakin pentsatzen, lanian, hori dana aurrera ematen, eta uda kanpaina martxan hasi zan, ondo juntzan, eta dakaun balorazioa oso positiboa da. Bai ikusten duena da, udaletxetikan ezinbestekoa, bai herriko mutil, neska eta umeak kirola etxia. Hortako, udaletikan bai goz guraso elkartiaken eta eskolako zuzendari diferentiakin lanian eskola kirola aurrera emateko. Eskola kirola ezinbestekoa da gure umiak, gure neskak, gure mutiak kirola etxeko, hau dela eta udaletikan bai goz bai ikusteu eta bai goz lanian guraso elkarte diferentiakin hau aurrera emateko. Hau esan da, bain edo esan udaletikan hau dana danontzako dela egoera berri bat. Egoera berri honen aurrian ekintza berezi batzuk hartu behar izan dira. Hor guraso elkartiak eta zuzendaritzak kriston lanen dugu, hau aurrera emateko. Eta hau esan da gero udaletikan bain edo eman eskerrak, bai guraso elkarteari, bai ikastetxeko zuzendari diferentiai, eta nola ez, hor eskola kirolian dozen koordinatzaile eta monitoriai. Buru gabe, hau ezingo zan posibli esan. Eskerrik asko da nahi. Hain, batez ere, dakazu hor habilitauta txat batematek galderei baldin badaka, zuen dudako euse puntu nebezu aklaratu, zuen zainongoa. Piskatenengoa, espero gauzak neginuna gauzan eskola kirolai buruz inguruan dagoen egoera ikusi, badakigu jende askok dudak pasatu dizkiola bai da bai beste partaide batzui, orduan neginun danen aurrean pixka bat esplikatu ze egoeratan gozen. Ez daki lortu den, borre askotan hemen jendean aurrean errazio ikusten da, kamera baten aurrean pixka zaio izaten da jendean reakzioak eta ikustia, baina zainengoa zuen galderetan. Aurkezpena eta bai informazioa bialduko ezazue e-mailea, aiegu ezazue zuei ere, kontuten eukitzeko eta gauzak ikusteko zer egin dian.
Ez dakit baten batek galderei badakan, ez dakan, dudei bakazue, hemen dakazuzei zeuen zain bai udaletxetik, bai guraso elkartetatik, bai aholkularitza taldetik, bai ikastetxetik, bai koordinatzaile bezala. Momentu honetan espaldin badakazu ere, bai dakazue aurreko urtetako datuak, bai eskola kiroleko, ikastetxeeta, bai buruz, eso ze duda baldin badakazue, gaur espaldin bada bixar, o astien zehar. Puntu bat, astu zaten alen komentatzea, izen ematiak limitia guztako zeu izatea datorren aste arte gaba izatea. Esto dices. Esto. A ber, ordutegia, bakoitzak aukera modun komeni zaion ordutegia, nola da ordutegian gora behar? Ordutegiak, momentuz, esan dit, agertu dian ordutegiak dia behin-behinekoa dia, ez dia betikoak. Eta ezin dugu ondioa seguratu, zela izango dan. Adibidez, lehen zozen sortuta ikastetxeko, ikastetxeko ez, edade bakoitzeko 3 talde. Bat zamilatik eta 2 ikastolatik. Orduan, kasu honetan, zamilakoak ez dugu aukeri elakitzeko, ikastolakoak izango da azkenean, egin biko tarte berdinean doz, ez? Berdinak. Orduan ez da aukera gehi elakitzeko. Jarriko dea, geu galdeun hobetuen, alegin dugu gea, joan zan urteko ordutegizan antzeko izatea, badakigu guraso askok erabakizak hartu diala beste extraeskolar batzuk horrekin pentsauta, alegin dugu antzekoak izatea, baina ezin dugu bermatu berdinak izatea, alegin dugu antzekoak izatea. Momentuz. Oiarra galdetzeko, ordutegiak noiz halko dian euki, noiz ogoian definituko. Behin izen emate dana dakonean, eta horrekin etxen duenean berriz azterketa bat, orduan eukiko dugu, borretxetxio, gu baldin badakau, azkeneko eguna esan dugu, datorren aste artea hilak 13 izango baldin bada, guk aleginduko ginean, aste azkenean hilak 14, baina ordutegi batzuk eukitzeko, egia zenbakisek eta jarretxak hau, izango zen zenbakisekin aldatzea. Suposatzen dut, datorren astean, aste azkena hilak 14, txarren-txarrenean hilak 15. Beste pixka denengo da, pixka da batematek galdera gehiago baldin badaka, eta beste galdera ikola espaldin bado, danok izango dut eskerrik asko etortzian, hemengo zendan non partez, eta lastik ikusiko gala umiak kiroletzen. Mi esker danoi, eta horrengo arte. Eskerrik asko.